Eta gero esan duzu kasureko zuek zu esnea saltzen Ba, bere. esnea saltzen, zerik ez. Eta nora joaten zeinen, Bermeora? Ez. Azu Bueno, Busturin. juten izen Bermeora, claro, beizek etxen deuen intxalak, esne askuk itxen izen duz. Dorduna, han epokan, Bermeora juten izen. Dekitzen izen duzen, bezerizek, datorten izen, ni plazara joen, da plazara bertara torten izen jaztez. Bile. Da ez ni salduten ni ez zera. Da ni ostantzin ez ziren, hainbeste baserri edo zer ekin juzen bertan Busturin. Asko. Eta horreri egunero eron berri zeten jaken. Egunien. Da residentzi jera bai, orduen, gau isen gitzen les bertakuek. Eta esneagaz, astoagaz? Ez. Kantinplorak. Kantintxuekaz. Ba, arekin, bai. Zeuke eskuz eroan. Da, goizin ez badao esne asko, beizek egoten izen intxaldun, esne gitxi hau gitzen zibin, dordun arrazaldin bestire. Goizin bat zuritxe arrazaldin bestire. Bai asko, esne asko saltzen izen duzen guk. Zematekin juzen, 5 edo 6 edo gonzin da.